Aztarnek erakutsi dutenez, ardoaren jatorria Mesopotamia zaharrean kokatzen da, Kristo aurretik 3000garren urte inguruan, nahiz eta Kristo aurreko 6000 eta 5000 urteen artean ere arrastoak aurkitu diren. Mahastizaintza Egiptora hedatu zen, eta han sinbolo eta erritu balioa hartu zuen ardoak. Ondoren, greziarrek euren ospakizun erlijiosoetan sartu zuten, eta erromatarrek jarduera ekonomiko nagusi bihurtu zuten, merkataritza bideen bidez inperio osoan zehar zabalduta. Erdi Aroan, monasterioek gordetzen zuten ardogintzaren ezagutza. 9 eta 12. mendeen artean, mahastia Donejakue bidearen inguruan zabaldu zen penintsulan, batez ere Galizian, Errioxan, Duero ibarrean eta Katalunian. 17 eta 18. mendeetan hobetu ziren ardoa egiteko teknikak, beira eta kortxoa sartu ziren eta ardo apardunak sortu ziren. 19. mendean, filoxerak ia erabat suntsitu zituen Europako mahastiak eta horrek Frantziako ardogile asko Errioxara joatea eragin zuen, euren egiteko moduak eramanez. Mahats bilketa, ardoa bezain zaharra, modu artisauean egiten da oraindik ere leku askotan. Eskuz hautatzen dira mahats mordo onenak kalitatea bermatzeko, eta ondoren zapaldu eta hartzitu egiten dira mota ezberdinetako ardoak lortuz. Gero, bigarren hartzidura bat egiten da zaporea fintzeko eta barrikan hazten da ardoa, ondoren botilan heltzen jarrai dezan. Txakolina, euskal ardo txuri tipikoa, azidotasun eta usain biziak ditu eta historikoki baserriarekin lotuta egon da. Hasieran etxerako egiten bazen ere, gaur egun bere ekoizpena kontseilu arautzaileek zaintzen dute, benekotasuna bermatzeko. Aro modernoan, ardoa merkaturatzen hasi zen, eta horrek lurrazpiko upategien eraikuntza bultzatu zuen. Arabako Errioxan, Manuel Quintano Bastidarrak Frantziako teknikak sartu zituen, sektorea modernizatuz. 19 eta 20. mendeetan, kapital frantses eta industrialarekin batera ardogintza benetako industria bihurtu zen. Besorako mahastiak edo landare sareen sistemak produkzio handiagoa eta mekanizazioa ahalbidetu zuen, makinez egindako mahats bilketa barne, ardogintza modernorako bidea are gehiago urratuz.